Kaixo, Asier. Kaixo, Argi. Zer egingo dugu klipa handi hoiekin? Gaurko magia egiteko erabiliko ditugu. Haundiak dira, Bai? Bi klip hauek lagunak ziren, eta beti elkarrekin zeuden. Baina egun batean azarretu egin ziren. Badakizu zergatik? Behar bada batak besteari etziolako gutxi jolasten beraiekin. Agian bai. Hori irudikatu behar dugu paper honetan. Ordun, egingo duzu hemen marrazkiren bat hori irudikatzeko? Bai, noski. Tori. Ze ondo? Haserre dagoen aurpegi bat. Egingo duzu hemen beste bat? Bai. Oso ondo? Hemen dauzkagu bi aurpegiak, tolestuko dugu, eta jarriko dugu klip bat alde batean. Hortxe, ikusten da, ezta? Bai. Hor daukagu klip bat. Eta bestea, beste aldean jarriko dugu. Hortxe, ikusten? Bai. Bata alde batean eta bestea bestean. Bilagun hauek, magiari esker berriro, elkartu egin ziren. Eta betirako lagunak? Betirako lagunak, magiari esker. Nik ere nahi dut hau,